Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about Guten Morgen, nagore. Guten Tag, punto. Gaur gauza txipitxoi buruz hitz egin behar omen dugu, edo behintzat gure eguzki sisteman dagoen planetarik txikiena, hola jatorrenari buruz. Eta bereziki, uste dut, planeta hori nola pepekoa den edo joera alderdi popularrekoa dakan, ez? Bai, Merkurio atzerakoia edo retrogradoa askotan entzun dugu, nik bintzat ez nekien zertzen, Nik ere ez? eta erabaki dut pixka bat investigatzea, eta konturatu naiz, azken egunetan, Merkurio atzerakoia izan dugula. Ara. Aurten bigarrenez, aprilaren 21-etik maiatzaren 15-era. Eta hori zera? Horrek zer nahi du, urtean lautan, oraindik geratzen zaizkigu abuztukoa eta abendukoa, izaten dira bizpahiru astez tarteak planetak horrek, Merkuriok, atzera egiten duela. Atzerantz mugitzen dela. Espazioen goia eta beia, esker eskuin aurrera eta atzera baldago. Itxuraz bai, baina itxuraz bakarrik. Vale. Kontua da, zer esan nahi du horrek, nola eragiten digu horrek, ez? Hori? Bai, Merkurio katzeraka egitea, Merkurio, erromatar mitologian jainkoen mezularia da. Eta orduan, lotura dauka komunikazioarekin, teknologia berriekin, eta orduan gure arteko komunikazioak eta gailu teknologikoek ez dute ondo funtzionatzen, Merkurio atzera egiten ari denean. Horregatik izango da inork ez dira erantzuten WhatsAppak azken aldeotan. Hori da. Ze ondo. Hori da edo ez, astrologia kontuak dira horiek eta ez astronomia kontuak, eta alegia ez daukala oinarri zientifikorik horrek, eta egia da Merkuriok atzera egiten duela dirudiela, baina ilusio optiko bada. Ilusio optikoa. Bai. David Copperfield bat da. Bai, esan ez oso ondo zerke sortzen du, baina uste dela beste astroen mugimenduak, abiadura, ez, desberdinetan eta horrek eragiten dula, hori, begi hutsez ematen dula atzeraka dijoala, baina Merkurio betiko orbitan eta betiko norazkoan jarraitzen du, eta beraz, egun hauetan ordenagailuko dokumentu bat galdu baldin badezu, edo WhatsAppei ez badidete erantzuten, edo bikotekidearekin diskutitu baduzu, ez da Merkurioren errua, seguraski zure errua da. Like an incense, doing everything with intent. Mercury retrograde got me hella sensitive. Looking at niggas like I don't know what their intentions is. I don't know if they around me just cause they know they'll benefit. But I know in time I'll see it. I know that I'll be a boss when it's time to be it. Food off my plate that was Beraz, orduan gure miseriak ezin dizkio gotzi jende edo planeta atzerako jei, ulertu dudanez, hori dena ilusio optiko bada, eta baina Merkurioren arkako konplot badago, zaberaz da atzerakoia. Txikia bai, atzerakoia ez. Bai, txikia, zuk esan duzu, eguzki sistemako planetari txikiena da, eguzkitik gertuen dagoena gainera, eta gaina begi hutsez ikus daiteke. Ara. Edo ikus dezaketen aintzinaroan, ez, zeruari hobeto begiratzen zioten garaian. Farolen arteko gizaki hauek gauean ez dugu ikusten, ez? Egia esan nire saiatu, Ez, Donostitik agian ez. Bueno, iritsi zaigun lehen aipua, planetarena sumeriarrena da, duela 4.000 urte ingurukoa, eta babiloniarrak izan ziren izena jarri ziotenak. Zehazki, mezularien jainko, bereien mezularien jainkoaren izena jarri zioten, Nabu edo Nebu. Hori zalda... Star Warseko planeta bat ere bada, Nabu. Bai, beto. Hau idazen da, Star Warsekoa bi gurekin, bestea, bi horekin barkatu, eta u bakarrarekin, da uste dut ez daukatela zer ikusirik. Bueno, Creative Commons lizentzia arabelute.
Bai. Kopiatu. Kontua da, Merkurio zeruan oso azkar eta aurrera eta atzera mugitzen da, ez? Mugitzen dela dirudi. esan Dirudi. dugu. Bai. Eta horregatik egin zuten lotura hori, hori, mezulariarekin, ez? Jainko mezulariarekin. Grezian eta Erroman nagusiki egin zutena zen kopiatu. Grezian Hermes da, mezularien jainkoa, eta planetari ala esan zioten, eta Erroman, Merkurio da jainkoa, eta planeta azkenean izen horrekin geratu zaigu. Oie, kopiatu zuten, baina esku beteka. Oin, aitortu, lizentzia ez dakit aitortu zuten greziarrek eta erromatarrek, eh? Baina erlijioaren ohitura da hori, copyleft. Copyleft, baina... Zere hartzeko, emateko ez. Hartzeko, gari zaman nun. Hartu eman, baina... Ja. Kontua da, elementu kimikoa ere badala Merkurioa. Bai. HG, 80 zenbaki atomikoa. Eta hau ere antzinarotik ezaguna da, antzinako Egiptoko hilobietan aurkitu dute. Eta sustantzia mugikorra, ieskorra oso bizia danez, ez? Horrela egin zuten lotura jainkoarekin eta planetarekin, eta horregatik daukadanak hori izen berdina. Bai, eta horregatik beste dakigu zenbateko sukarra akaun. Bai. Adibidez. Egia da askotariko erabilerak izan ditula, baina batez ere ez, zuzenean kontsumitu egin dugu sendagai eta kosmetiko moduan. Parrandan ez? Nik ez. Nik oraindik ez dut probatu. Ja. Eta kontua da, dala oso adibide garbiak gizakia ze goskorra eta ze ergela den, ez? Ara. Oso pozetsua delako. Gizakia? Eta orain monarkiarekin sartzea tokatu zaigu. Postoia aipatu eta erregeak etorri, eta erreginak. Bai, baino kasu hontan Europakoekin ja desente, ez, egurra desente sartu diegu haiei, eta Asiara joango gera, antzinarora, eta Txinako imperiora. Zintzan. Txinako lehen emperadorea, Qin Shi Huang, esango nuke, Qin Shi Huang, baino bilatu dute interneten, aber nola esaten duten haiek, bai, Juan hori baino, Txin esaten dute. Qinen ordez, hasieran Txin. Qin Shi Huan, holako zeze. Vale. Bueno, Txinako lehen emperadorea, beraz, duela 2003 urte inguru, garai hortan uste zen Merkurioak bizitza luzatzen laguntze zuela. Eta hori da. Eta emperadoreak, nonbait etzekan pazientzia hundirik, eta erabaki zuen dena trago bakarrean. Hori esaten badizuten, nik ere bai. Bai, esaten luzatzen baldin badu, trago handi bat hartu, eta ja, ez, betiereko bizitza lortuko dut, ez. Eta orduan Merkurio eta Jadean hastu, eta basokada osoa edan zuen, eta bere helburua lortu zuen batzuen ustez behintzat, betiereko bizitza, hortxe zerraldo hil zelako. Bueno, pizkate intenso jarrita, eriotza salda betiereko bizitza, ez da. Bai. Bueno, agian ez da berak bilatzen zuna, baina, bueno, betiereko zerbait lortu zuen. Eta lortu zuen gainera, esango 3 aldiz, edo 3 nola baitere. Jesucristo bezala. Esaten dute, edantzun kantitatea edan da, seguraski fallo hepatiko bat eragingo ziola, prozedura hilgarria ere bai, eta eriotza zerebrala ere bai. Bueno, beti ere 3. Hori da. Eta pentsatzekoa da, ingurukoek, gertatutakoa ikusita, ez, pentsatuko zutela, agian Merkurioa osasunerako ez da ona, kaltegarria da. Ba ez. Ez. Lo zegoela pentsatu zuten. Ez, baina esan zuten, mausoleo batean ehortzi zuten, ez, luxuz inguratuta, eta alako bere imperio, ez, bera batutako imperioaren alako maketa edo, ez, mapa moduko bat egin zuten, eta imperioko ibaiak zizelkatu egin zituzten, markatu egin zituzten, eta urez bete ordez, Merkurioz bete zituzten. Bazpare. Bai. Igual, 4. 5. aldiz hiltzeko, bazpare. Aznaztuta. Bueno, haizu.
Bueno, lako da Merkuria, zergatik ititu alako gozak edo. Merkurioa berez baditu bere propietateak. Seguro. Diuretikoa da, desinfektantea eta laxantea ere. Propietatea onak, Bai. kasu honetan. Baina Azkenean eragiten dituen kalteak asko zelarriagoa dira. Orduan, igual ez du merezi, probatzea, baino gizakia jarraitu du probatzen eta probatzen besteak beste sifilisa sendatzeko. Ja. Tratatzeko esan genuke, porque sendatu etzun sendatzen. Eta kontua da, sifilisa tratatzeko erabiltzen zenez, azkenean gaitzaren beraren sintomak eta prozedurarenak nahastu egite zituztela. Eta orduan horrek gurpil zoro bat sortzen du, ez? Hau da, pazienteak okerrera egiten zuenez, merkurio gehiago ematen zioten. Eta ondorioz, okerrera egiten zuen. Ja. Bueno, gure aitan asko bezala, ez? Hartu pilula txuri hau gaitza sendatzeko, baina horrek zabelian mina egiten du, hartu pilula gorria, baina pilula gorria garnasketan pilula, bai errek babestutako kaka arte. Gutxi hori bera. Bai, baina makillajean ere antzeko zer gertatzen da. Hor ere bai. Bai, nolabaiteko gurpil zoro bat, eta bueno, dakigunez, erdiaroko Europan azalzuria izatea estatus adierazlea zen, ez? Errixe da bazinen, ez? Kanpoan, eguzkipean lan egin bertzen nuen, eta orduan pixkat brontzeatu egiten zinen, baina orduan nobleek eta erregek ezin zuten hori onartu, eta naturalki pixka beltzaranak ateratzen baldin baziren, pues, makillajea. Makillaje zuritzailea. Eta makillaje zuritzailearen osagaietako bat merkuria zen, eta, karo, toksikoa denez, pues, narritadura edo erredurak eragiten zituen, eta orduan, makillaje gehiago behartzen hori estaltzeko, horrek azala are gehiago gorritu eta hilditzen zuen, eta horrela, hori, azali gabe geratu arte. Bueno, polita esango zen, orain kontrako joera nagusitu denean, ez? Piskat belztu behar dugu, baina pasagabe, ez? Esiak saltatzen dituzten beltzoie, gure lana eta emakumeak eta wifiaren pasaitza lapurtzea dozen beltzoien kolorea hartu gabe, baina pizkan moreno bai egon behar dugu. Bai, batez ere adibidez, eskiatzeko marka baldin badukazu, Hori ere bai. Moreno hori ona da. Hori ondo dago. Bai. Ikusten du nondik etorri zaren. Noblea eta errega izan da ere, hori ona da. Polita izango zen hori beltzeko merkurioare erabiltzea. Bai. Baina merkuriare oraindik erabiltzen da asko kosmetikoetan. Bai. Oraindik herrimel marka askok merkurio erabiltzen dute. Orain dela gutxi 2008an Minnesota Estatu Batuetako estatua izan zen lehena debekatzen. Eta oso mantxo dijoa, debeku hori. Eta egia da, oso kantitate gutxi direla, ez? Begia pintatzeagatik ez zaizula printzipioz ezer gertatuko. Ja, baina begian. Hori da. Eta egia da ere, pixkanaka ordezkatzen ari direla, bai industria farmazeutikoa eta bai kosmetikoa, merkurioa beste sustantzia edo batzuekin. Gure hobe beharrez? Seguro. Azkenean, merkeago produzitzea dakarrelako horrek, ez? Ara. Bai. Industria gure hobe beharrez. Bai. Haien antonimoa dira. Bueno, haizu. Baina badago, merkurioaren erabilera berezi bat, kasu zehatz batean, merkurio arrastoak erabili zituzten arkeologiarako. Eta pixkatoria azaltzeko, Webster bat kontatuko dizuet. Oie. Non aparkatu zuzaldia gaur, etazteko nagore. Ze kontatu nahi dugu. Webster honen izenburua, izan daiteke Lewis eta Clarken espedizioa, Bai. edo mendebaldearen konkista ere, deitu dizaiokegu, eta Estatu Batuetako historiaren pasadizorik gloriosoenetakoa da. Mi aldiz filma, eguerditan jartituzten filma horietakoetan ikusi izan dugun, ez? Bai. Espedizioa 1804ko maiatzean abiatu zen, San Luisetik, eta Meriwether Lewis kapitainak eta William Clark tenienteak zuzendutako espedizioa izan zen, eta berez asmoa zen urte bete lehenago Louisiana erosi zuten Estatu Batuek, eta Thomas Jefferson presidenteak enkargatu zuen espedizio hori pixka bat erosi berria zuten lurralde hori esploratzeko, eta harago ere juteko
eta albazen bintzat mendebalde osoa zeharkatu eta ozeano bareko kostaldera iristeko. Gaur surfain desaten. Estatu Batuarrak. Hori da. Ezta? Eta Zer garai egia esan- batean aian aipatu behar da, herrialdeak erosi eta saldu egiten zian. Bai, Aspare. bai, eta Manhattan, uartea oso merke saldu zuten. Hori ere, Ez bai. zugatzen zen batean, baina oso merke, bere garaian, bai. Kontua da, bere helburu heroikoak lortu zituztela, Luisek eta Clarkek. Lehenak izan ziren, Kolumbia eta Missouri ibaien iturburetara iristen adibidez, ez? Eta aurrerago ere, mendebaldeko kostaldera iristen lehenengoak izan ziren. Lehenengoa, claro, Europar ezen inor bizi. jatorrikoak. Bai, baina, claro, indioak, ez, gure pelikuletan, westernetan dira ogaiztoak edo bigarren mailakoak, beraz? Bai, eta gaineko llega sal ilunago dakate, merkurio Horregatik. perezkoa dakate ja. Bai, orduan, jazta, Listo, lehenak ja izan aipatu ziren. ditugu eta bai, horrengoa bai. zen txurien den gana. Gero, helburu zientifikoa zeukan, noski ez, Bai, bai, eta fauna, flora eta mineralak aztertu zituzten bidean, Bai, bai. baino interes ekonomiko ere bazuten ze mineral hobiak topatu esan. nahi zituzten. Bai, bai. Urria? Ez, hori- Mineralak. Mineralak. A ber, sartzen, bai. Bere hor, bale, Bai. bale. Gero etorriko zen urrearen sukarra, ez? Ja. Zera, mendebaldera. Kontua da, baita ere lortu zutela jatorrizko herriekin, ez? Indioekin harremanak ezartzea, interesa antropologiko gutxagatik, Claro, jatorra ziren horiek. baino bide batez merkataritza harremana jarri zituzten, batez ere larruak eta lortzeko, eta badakigu zemesedegarriak izan diren handik aurrera, ez? Hori, batez ere jatorriko herrientzat, kolonoak iritsi zirenean batez ere, pues harreman horiek, ez? Nahi beste alkohol eman zieten, Bai, suzko armak, suskarmar, bai. lekutxo batzuk erreserba bezala orain ditzen dietena, ban bizitzeko lasai. hori da, ja lurrak ez dituzten landu behar, kolonoak egite zuten hori, ez? Hori da. Bai. Bueno, dena ona. Eta kontua da azkenean Jeffersonen helburua zela ara iristea Europarra baino lehen. Frantziarrak, Espainiarrak, Herberetarrak eta batez ere Britainiarrak baino lehen. Beste txuriak baino lehen. Eta azkenean, pues, kostatik kostara, lurralde osoaren kontrola izatea. Kontua da, abentura horrek zenbat iraungo zuen eta bidean zer aurkituko zuten ez zekitenez, oso prestakutza zorrotza izan zuten, Louis Clark eta espedizioko gainerako kideek, eta besteak beste, Benjamin Rush izeneko sendagileak oinarrizko sendabideen ikastaro azkarra eman ziren. Aspare. Zein da Benjamin Rush? Jeffersonen lagun mina, 1776ko independentziaren deklarazioaren sinatzaileetako bat, eta beraz, Estatu Batuarrei hainbeste gustatzen zaizien aita fundatzaileetako bat. Garaiko mediku ezaguna zen, baina lau umore edo likidoen teoriaren defendatzaile sutsua zen. Lau umore. Lau umore zeuden. Behazun beltza, behazuna, mukia eta odola. Lau umore edo lau likido. Eta zergatik, zergatik. Teorien horren arabera, lau likido horien arteko orekak baldintzatzen du gure osasun egoera, eta baten urritasunak edo soberakinak bazaltzen ditu gaixotasun guztiak. Gure jin eta jan. Bai. Hori. Bere rasen arabera, behazun soberakinak eragiten zituen idorreria, buruko mina eta nekea. No. Eta hori dena sendatzeko pilula bat asmatu zuen. Oin dator. Bai. Oin dator, gure laguna. Pilula hoien 150 merkurio kloruroz osatuta zegoen, eta purgatzaile indartsuari esker, gehiegizko behazuna bota eta oreka bereskuratzea lortzen omen zen. Eta Luisi Rushek pilula kargamentu handia eman zion, bidaia hasi aurretik. Baspare Euskaldun zarrei ohartxo bat, behazuna da, Billis. Bai. Lapurtiko talde hori bezala, Billis Drummond.
Ez, baino, bale. Bale, segi. Kontua da, espedizioan izan zutela elikagai nagusia. Eta ia bakarra, eta horregatik nekearen eta idorreriaren sintomak berehala agertu ziren, eta Luis hasi zen pilulak banatzen, ezker eskuin. Bai. Gainera, indigenekin harreman sexualak ohikoak zirenez, Ez esan. Bai, harreman bilatuak, baimenduak, konsentimentuarekin, jakina. Hore bezala. Eta merkurio asifiliaren aurkako erremedio ezagun bakarra zenez, ikusi dugu, zer ondoriorekin. Pues orduan espedizioko kideak hasi ziren piluloiek hartzen, inolako errepelorik gabe. Kontua da, gure gorputzak organismoak ez dula merkurio klorura ondo asimilatzen. Orduan, gorozkiekin hortxe geratzen da, eta gaina urte luzez. Zerratu da, urte eta mende pare bat geroago, arkeologoek lortu dutela espedizioaren bidea zehaztasun osoz identifikatzea merkurioari esker. Edo kakari esker, nahi duzun bezala. Ja. Zehaztasun oso esango nuke igual metro batzu gora bera. Espero dut behintzat beharrak egitena pixka bat, ez? Bidetik baztertuko zirela, edo urrundiko zirela. Eta iruditzen zait pixka justizia poetikoa dela. Egia da, jatorrizko herriei ez diela justiziarik egiten benetan, ez? Baina pentsatzea hori, ez? Estatu bat horrentzat, historiako, ez? Pasadizo, arrotasun gehien eragiten dien pasadizoa betirako kakarekin lotuta egotea. Bai, badu justiziatik. Eta irakaspenik ere badu, ez? Kontu, saber, non eta nola egiten duzun kaka, agian historia idazten egon zintezketa. Hori da. Eta kontuz merkurioarekin eta kontuz atzerakoiekin. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.